Egunon lagun maitea, bihotzetik olerki bat idatzi dut. Eta letra hauen bidez altxor baten historia kontatuko dizut. Lehen ohituta nengoen koplak beti idazten erderaz. Ziluzio ematen didan hau egiteak euskaraz. Gure lurraldean injustizia asko bizi ditugun arren, zapalkuntzan ez bizitzea erabaki genuen. Beste hizkuntza eder bat dugu Euskal Herria baikara. Beraz jainkoak ematen digun oparia da euskara. Munduan eta herri guztitan nahi dugu ongizatea. Baina tamalez hemen euskaldun askok itxita dugu atea. Hainbat konkistak lapurtzen zuten gure identitatea. Dena den, ezin izan kendu gure eternitatea. Zerutik askatasuna hizkuntzaren errekara itzultzen da. Jainko maitea askatu ikusten ez den katea. Zerutik askatasuna hizkuntzaren errekara itzultzen da. Jainko maitea askatu ikusten ez den katea. Galdetu, posible alda gure hizkuntzatik beste mundu bat eraikitzea? Posible alda aldi berean atzerritarra eta euskaldun izatea? Bai, goazen guztiok murgil gaitezen hizkuntzaren errekara. Atzerritarrok hemen baitugu pasaportetzat euskara.